Bueno, funtzio honetan erabiliko dugu logaritmoen propietate hau, hasteko logaritmo berreketa batena, hau da, berretzailea biderkatzen ipiniko dugu logaritmoaren aurrian. Eta orduan gure funtzioak hartzen du itxura hau. Bi hori, berretzailea egondana logaritmoaren barruan, biderkatzen ipintzen dugu logaritmoaren aurrian. Eta geratzen da era honetan. Orain ja, deribazio erregelak erabiliko dugu, ezin dugulako logaritmoen propietate gehiago erabili. Orduan, erabiliko dugun erregela izango da. Lehenengo kontuan izango dugu, deribatzeko funtzio hau hemen konstante bat ikusten dugula biderkatzen. Eta orduan, konstante hori biderkatzen geratuko dela eta deribatu behar dugu gainontzekoa. Hau da, logaritmo tangente x. Bueno, orain, deribatu behar duguna orduan da logaritmoa. Nola deribatzen dugu logaritmoak? Logaritmoak deribatzeko funtzioa bada era honetakoa, kontuan izan behar dugu, i' izango dela funtzio hori deribatuta, logaritmo barruan dagoena, zati funtzioa deribatu gabe, bider bat zati logaritmo nepertarra a. Nun a da oinarrian dagoen zenbakia. Gure kasuan logaritmo hamartarra dugu. Hemen ez delako ezer agertzen, badakizu hor 10 dagoela. Beraz, hasi segitzen dugu, deribatzeko logaritmoa egin behar duguna da deribatu tangentea, hori da logaritmoak barruan daukon funtzioa, eta zatitzailean ipini behar dugu tangente hori deribatu gabe. Bider bat zati logaritmo nepertarra a, baina a 10 da, beraz, logaritmo nepertarra 10. Orain, hemen agertzen da deribazioa, baina tangentearena. Nola deribatzen dugu tangentea? Erregela honen bidez. Tangentea deribatzeko, ikusten dugu, hemen dago bi, ipiniko dut aldatzen ez den guztia, orain ja deribatuta, eginda dagoen guztia deribazioa kenduta, hori dana hor ipintzen dut, baina orain deribatu behar dut tangente, hemen gaoz, tangente x deribatu behar dugu. Bueno, erregela honek esaten duenaren arabera, egin behar duguna da, deribatu, barruan dagoen funtzioa, zati, kosinukarratu funtzio horrena. Edo, beste modu batera, baliokideak direlako, deribatu funtzioa, bider bat gehi, tangente karratu u. Bigarren hau erabiliko dugu, funtzioak ja tangente bat duelako. Agian zerbait simplifikatu daiteke. Beraz, ipini behar duguna da, uren deribatua, hau da xen deribatua bat, bider, bat gehi, tangente karratu x. Hemen, zenbakitzailean geratzen dana da, bi eta bat gehi tangente karratu x. Zati, logaritmo nepertarra 10, bider, tangente x.